Guk gaur baietzaren aldeko arrazoiak hemen bota gure doguz. Baina bide luzea dago egiteko. Pausuz pausu, lehenengo datorren domekan, danok geure botoa emotera. Geure erabakitzeko eskubidea erabiltzera. Benetako ariketa demokratikoa. Benetako herri ariketa. Eta eginda lana hor geldituko da herrian. Maila askotan, maila askotan, elkar bizitza mailan ere. Beraz, zorionak eta zorionak. Datorren domekan, seguramente diman, gehiengo zabala baietza esango dau. Baina baietza horren ostean, pentsatu behar dugu. Horren ostean zer, domekatik aurrera zer hori da galdera. Eta badago lana, badago lana. Lehen planteatu dudan, herri movimentu indartzu hori, herriz herri, auzoz auzo egin behar bada, diman ere badago. Arrakasta honen ostean badago zer egin. Sarritan, kriston aleginak egiten dira, onango egun batera heltzeko. Eta ostean olako utzunea etortzen da, nekea ere etortzen da. Ba, badago segaz bete utzune hori. Domekatik aurrera, benetan, diman, bertatik hasita, Euskal Estatu demokratiko eta sozial baten aldeko movimentu indartze bat. Hori herriz herri egiten da, movimentu independentista indartze bat. Hori da, domekatik aurrera, behar duguna, edo nina planteatzen dudana, independentista sarearen izenean. Eta beste barik, barriro zorionak, animo eta aurrera! Badazazoia kukezateko ginena eta darena zastrakak endu albo batera ta egin bide zuzena. Frantzia dugu xenofoboa, zikina eta zekena. Espainia barriz korruptzioz blai, lapurrez betetak denaz. Bi hauen gandik albaitarinen askatzea da onena. Bi herri zahar gure gainean, erdi gaxo erdi grabe, mina egiten daude oraindik. Aldutenean ala ere, tagu erdian nora ezean, horrela galduta gaude, eta gaur zazpi nik argi daukat, autontzi horren zutabe, maitasun osoz bozkatuko dot gure herriaren alde.